Ibaizabal errekaren alboan gaude, Durangaldean, konkretuki Jurretako Smurfit kapa papeleraren inguruan. Eta etorri gara, ze esan digute, hemen, kriston ingurumen txarraskia gertatzen ari dela. Bere garaian, papelerak bere hondakin guztiak botatzen zituen atzekaldean, eta 30.000 metro karratuko edadura duen mendi bat egin zuen, hor botaz bere hondakin guztiak. Hori tapatu zuten, gaur egun berdea ematen du, eta ura jasotzeko eta araztegira eramateko sistema bat egin dute. Baina zer gertatzen ari da? Gertatzen ari da, filtrazioak egoten ari direla, eta euriakin eta nazten direla, eta dena errekara etortzen dela. Errekara etorri gara, eta 100 metrotan ibaiaren alboan topatu deguna da hau. Hemen ikusi diteke zuen putzu hauek eta errekaraino iristen diran hondakinak. Etorri gara ikustera bertatik bertara, nola dagoen kontua, eta froga batzuk egin ditugu, muestra batzuk hartu ditugu, ikusteko, ze likido mota dagoen hemen. Eta hor ikusi dezakezu, hartu ditugu muestra horietan, neurketa batzuk ere egin ditugu, eta izugarria da, ezta? Hau laborategietan eta aztertu behar da, noski, baina kontua hau salatua dago duela hilabete dexente, eta hemen ez du inork ezer egin. Iruditzen zaigu, papelerak neurriak hartu behar dituela hauek egiteko, baina papeleraz aparte, papeleran aurka guk ez daukagu ezer, baina hemen administrazioak eskua sartu behar duela. Hemen dago ura, hemen dago diputazioa, hemen dago Eusko Jaurlaritza, hemen ikuskaritza lana izugarrizkoa da, eta ezin da onartu gaur egun Ibaizabalera, gero Bilboraino doa zen ur guzti hauek, zerrikeri honekin kutsatua egotea. Hemen errekari bizitza eman nahi baldin badiogu eta ingurumena zaintzea nahi baldin badugu, ezin dugu ametitu, ezin dugu onartu inondik inora hau honek horrela jarraitzea.